Joakin naiz, 25 urteako eta oinatiko gazte eta korrikalari o kirolzale bat. Iraia, oporrostekua, ikasturte hasiera, entrenatzaile sarien aldetik, zuepe igartzen duzue, itzulerako hau? Bai, asko igartzen da. Batez bat, atzerengo azten egitean, sartuko zian 8-9 pertsona berri, eta bilera pilia, eurekin egon, dana berriz martxan jarri, eta guretako be kursasiera moan da, oprotatik zatoz, eta berriz martxan jartela guretako be dan analiza batzera be, jentean ekin egon, eta lankarga ondixain. Zeure burua kirolaritzat, kirolzaletzat, aurkeztu duzu, baina jarduera fisikoaren eta kirolaren zintzetako gradu ikasi zeben, gari bateko IBEF, gure gareko IBEF. Kirolari izatiak eraman zintuen ikasketa horrek aukeratzera edo alderantziz izan zanerik? Ez, alderantziz ni uste, lehen futbolen banebilen, baina enintzen nahin kirolzalia edo ez da nire kontuz ibiltzen nintzen, baina, gauza ondirekin barik. Eta gero, esanen ostaz, zoze ikasi bihot, eta enek izan zer, eta kirolan neuen hortan, eta esanen, IBEFa. Eta FIDE ikasi nuen, eta gero IBEFera fan nintzen, eta holaxe sortu zen. Eta bete zintuen? Bai, batez be eta FIDEen enukanen beste esperantzarik ez, nian oso guztera eta geratzen nian ondo bete da urte nintzen, eta IBEFetik gero ez da geixo. Zazpigarren denbora dixea guztu dela hau atletismoan, baina zengeke txiripas edo zinala? Edo txiripas hasi zinala korrika egiten? Bai, hasi nintzen, atzenean forma aprua mantenketeatik ez. Futbolien bete egin nintzen 5-6 kilo gehixaukin. Oporretatik? Oporretatik, eta haitxe entrenadori izan da betianik, eta esan ezta, guazin korrika egitera, bestela egin zera desastre. Eta antxo fanginan, eta holaxe hasi nintzen korrika, eta lako baten besan, igual karrera batera puntoko nizena bilgaizki bez, eta holaxe hasi zinen. Gara horretan, 10 kilometro 42 minutuan edukiko neben, eta baina, holaxe poliki-poliki martxertzen. Kriston denbori izango zen orduan? Bai, niretako bintzat, ordu horretan, bugara horretan, enukan erlojuri prez, ezik eukanak momentuan. Dela, korrika egiten hastia, hori ez, kilo batzuk kentzeko, denboraldi horrea preparatzeko, eta gero atletismoakin maite nintzia, ez da xamurra, korrika egiteko sakrifizio ondisa. Bai, eta asko sufritzen duzu, ez gauza asko jarri bizu alde batera, ni profesionala beha naiz, baina ni jarri behar gauzak alde batera profesionalak erozta gaixo, eta hori nota egiten da. Zenean, zainu bilizara, egunerokotasunean finibilizara entrenatzen, alimentazio zainu, gauza asko dauz, kontuan eki beharreko. Adinagatik, nik zube zaitut ezagutu futbolian, zureia bai, atezaina izan dakoa, Aluñako porteroen entrenatzailea, atezain fina, zube bai. Atezen moan gaizki bez. 3 makien azpixan ondo. Gero hankiakin apur bat okerra, baina bai, defenditzen ginen. Baina aitea moduan bezain fina edo ez? Zin ustez, aitea fina bezango zela bai. Esaten da benatik, jenteanek esaten da benatik aitea bastante fina zen bai. Ezotzun peni emun, futbola lagatziak? Bai, bizitzan egon izo horrez, kanpofulean, ni 2 urtekin uste jai barra negoela aiteakin, aitea entrenatzaile muan, eta nian, jolasian, baina bizizan ez, gai arteko Jose Luis be zautu neben, lehenengo gantia behak emunustan, eta atzenean, horitzapen ondixea dira ez, eta justu aiteatan egu batera jarri geben, aiteak eukien gaixotasun bateatik, eta nik hori dizuinelako jaretia, eta momentu beha izan zen ez, eta oin futboletik fatia eta atletismora, zela fango zen hori, eta baina guztera, egize esan, oin atzera botata, igualen gonen, berriz be. Asko gainen ikusten zaitugu orduan. Bai, veteranotan faten naiz, laguna jolasten dobelako, partidon bat edo beste be ikusi izan dut, así que futbola ikusten jarreketan du. Datu pilatxo bat emundu zazu, elkarrezketia preparagoa izateko, eta horre danak behituta, esango neuke 10.000 metrokoa dela zure distantzia gustukoena? Bai, momentuz baiz, ez dut luze hori probau bez, eta horre ondo moldaketan naiz, nire entrenadoria Mikelek esaten dago. Beak uste bela luzera, hobeto fango nintzala, hor 21, distantzia hortan ondo biliko nintzala, eta horten ningu probia, hortan be bai, Gasteizen. Eta baina ni uste bai, fondoko distantzia hortan, beste danak, 5.000an be, txukun, baina ja losia da guruzi, bukaeratan, eta 1.500 datozenak distantzia ondixia egiten da bukaeratan bai. Hortik berakuetan ez dut esango zebez, orduan askartasuna bihar da, ez da? Bai, hor ja beste sistema mota da, eta hor ja asko sufritzen dut. Hor faten benaiz taldeko baten bateri lagunketara edo dena dalako, baina normalian hor kompetibo ikutu bez. 3.000 bat akaso, baina bestela, baina fatiatik. Orduan, konta idazu, nolako korriklaritza da zara, ze zaugarri dituzu?
Izango den bastante diesela naizela, fondista xamarra, baina, bueno, ez dakik gero beha aurten urteetan velocidade puntu hori irabazi dut. Asko bilik gara lanian hor goiko alde hortan ez, goiko anaerobikoa dian, zona horretan lanitzen, eta asko betu lehen erritmo aldaketa bat eskaketan oztasun eta nintzen kapaz aldaketako, eta oin adibidez, bai, oin ikusten dut, ez, txispa hori badakotela, eta, bueno, igual bukaeratan ez dut ezkera apur bat, ba, igual aldo zeo zegin, baina, bueno, Ieixago jartzen dute nire ritmoa eta ritmo hortara. Zarrarekoan ipatu duzu 52 minutu, lehenengo 10.000eko egin zebenian, badakit oin hori desentez bajau duzula 10 minututan. Aurten zure markarik honen hain jozu. 32 minutu eta 33 segundu, olako zeo zer. Lan handixa da batzetik. Bai, atzeren jente esaten ostan, ez? Ostras, zein jozu denpora horretzen ibiltzeko eta beti nik igual esaten, ostras, 6-7 urte noia isa egunero entrenatzen. Ez da hau beste sekreturik. Ez da sekreturik, ez da. Atzenean fin ibili bizara, batzutan bestatutan baino gehiago, ze temporada bukaeran be, bueno, apur bat, deskonektatzen duzu lagunekin faten zera bestia, baina, bueno, atzenean lan handixa da. Baina akordatzen naiz lehenengo urtean atletismoan, 35 minutukin nebela irundartzetako krosa Donostin, eta niretako hori zen nire marka honen, eta temporada hasieran. Eta fan ginen gero larredora, tenebinen 33-30, ostras, baina hemen 6 hilabetetan hainbeste hobetu, eta orduan txas izan zaila, ez? Zaila, gero ez da denpora gutxiako zu, gero ez da 3-4 segundu bekitea oso zaila da, eta hor ja, ostras, asko esfortzo bizera. Minutu jaiteko, imagina, horten bajago nuen minutu bat, esan, hau, Kristo marke da, eta 6 urte egon diatzen. Bai, segunduak entzia edo sentimetroak igotia, depende ze modalidadetan, lan handixa eskatzen dago, ez? Bai, azkenian ordu pila, ez, eta igual 30-33 minutu diteko, ez da hainbeste, baina ja 30-etik bajaiteko, hor ja esfortzu handixa eskaketan dau, sufrimendu asko, eta, bueno, jero madauz jentiak, injauinako 30-etik bera, eta horrek, bakitxe izauen horratzetik, eta zenean, esfortzu dau. Zeure buruan bada, 30-etik berako hori? Bai, planteago geben, eta helburua hori da, 30-era gerturatu behintzat, ez bada lortzen, pena bat izango da ez lortzia, baina, horra 30-erako muga hori noiz baiten lortzen du bajaitia, eta ja horrekin nahiko. 29 bat ikusteekin nahiko izango zen, gero ja 39 izaten bada segundutan igual da, baina 29 bat, posible da. Krosak be probau dituzu? Zereko Elgoibarreko nazioarteko krosak? Hain berez izateko? Elgoibar izan zen nire lehen urtean, debuta selekzioakin, Euskadikoakin. Cross bat oso gogorra dana, ez dela niretako muku cross bat. Beti sufri izan dutelako crossetan. Hortizia antzerakoa retirau nahiz bi aldiz, hortizin. Eta, ostras, Elgoibarren ez da izan ben, baina beti nire honen ateratzen da, ez? Eta, aurten adiez pasadat izan zen. Horre, ondo noiala ikustien jarrakin sentikia, eta batez be lauro batera bukagatu gen, ez? Lau lagun, zehatzenen korrikala izan, barruan, etzaiak bez, baina gure artean beti hau pikia. Pikia, lehia. Baina horretu behar behin gen, eta zen gen, hemen ez dako ezer jokuan, ez? Hemen gauze bukaketia da, ja behin Afrikarrak eta doblaiten dutzen nian, baina ez dago zuzereinik ordan aberreztuzkoen doblaiten, eta gehiago gaina urten txingorra inebela aurretik, eta kondizio bastante txarrak zen. Eta jau ginen lauro batera ametara, eskutik egin munda, eta jiraik eta gradi ikustia zutik txaloka, ostras, izan zen sensazio bat, figatu ginela eskekura zer esan, xiskoin jaan, xalurrera botateko moan, baina esan, honeatik merezi dago, ez, korrika egiteko. Handik urten ginen, 40 nina, eta esan zen, mutun da birabazi nire. Ondikan emozioa bitzen zara? Bai, ostra, politia esan da. Ikustia, eta ondokan jarteza begira, eta esan da, ondokan akordien ez jentia gradan, eta guri txalo egin. Bueno, ikasin zeben Hueskan, eta hon proba zituen duatroia. Eta zagin esperientzia kasi gozu izan zen edik? Bai, kasi gozua baino horra, netorren lezino batetik, eta esan ozten, ostras, jente biharra daku, Hueskan batera entrenetik gamenak, jente biharra daku ekiporako, Espainiako ligarako, eta esan ozten, rekuperat jamanez neratik aurrera. Eta fan ginen lehenengo karreri guztu lesionote nibela, erdi lesionote ondekan bueltan, baina gero urrengoak izan zian, Espainiakotan kristo nibela dau, jente korrika egiten dau, kristo nibela dau korrika egiten atletismoan, baina dualdo egiten da, pasada bai. Korrika igual egiten duzu, nik nire 5.000ko marke guztotan dakotela, dualdoiko lehenengo sektorian.
noen 15, 40 edo olako zerbait. Eta nintzen bizikleta xiskoin ja. Ezin buelta emu gorputzari, baina totalmente, baina hola, geaketako moan. Bizikletatik bajatik esaten duzten geratuko nintzenan. Baina, bueno, gero politia, aurreko urtean, lesionota egon nintzen eta ez nebeni, baina aurten bakotasmoa egiteko berriz. 2023a bikain bukatu zeben, etxeko Oñatiko San Silvestria irabazia, etxean irabaztea beti da politia, ezta. Bai. Bueno, etxean korrika itxia, hemen dauen kirol giruakin eta irabaztia ere gehiago. Hori da, bai. Bai, nuen, Oñatin lehenengo nuela, 10 izan zen, nazioarteko 10 kilometroko lasterketia, eta hori da politia esan, baina Oñatin irabaztia moduan, bueno, eta Torreuso be urteetan nien izan dut, ez? Torreuso be ustot, ez den, 7-8 urte segidu ezin duen, aurten ez dotin, lesionetan nuelako, baina bestela, ni ustot izan zela San Silvestre irabaztia ez, eta ikustia bezure ondokuak eta zu ingurukoak posik dauzela ez, eta ostras, merezi izan daue Oñatin lehenengoz irabaztia, oso politia ez, txiko batekin etxera, ezin duzu gehiago eskatu. Bai, pelutxe hori beti da Hori da. Egisa da, Oñatiko San Silvestriak eta Torreusoko korsak eta honek, distantzetik eta ez dia, ez? Oituta zauzoinok beste distantzia batzutara, baina beti be, dia herrikoiak eta horrepe erakartzen dau. Bai, atzenen giro, nusto politia badagoela, ez? Bestetan ja da kompetentzian dixo eta honekian nusto dagoela etxeko giro hori ez, edo berotasun hori, puntuak gehiago mutun dutzen eta beti apurtxoa gehiago bestuketan duzuna. Ikasketa bukatu dituzu, lanian zabiz, entrenatzaile moduan, Mikel Keierekin, baina ondikan ikasten jarraiten duzu. Ez dakit ikerketa arlotik begiratu gurako zeuken zeure... Bai, asmoa bentsat hori da. Ointxe bukatu dut fisiologiako masterra Bartzelonako Unibertsitatean, eta, nire tuteri izan denakin TFM-erako, master bukaerako lanerako. Negoen dudatan doktorautza egin edo ez, eta beak esan oztan dudatan egoten benintzen aurrera egiteko doktorautzakin, eta hortan jardun gurrengo 4 urtetan, 3 urtetan, animauko nesor fisiologiako doktorautza egitea. Baina lanakin bateratuta? Bai, lanakin bateratuta, bai. Entrenadore moan ibiliko nes Mikelekin, Loñamendiko eskola kirolia me banabil atletismoakin eta horrekin bai jarraituko, doktorautza. Ze bizitzak momentu baten Mikel jarri zintuen aurrian, bisak friki samarrak basariela badakit eta frikitasun hortan elkartu zitzein, ez, lanien egiteko. Bai, ni uste hori izan zela, puntu baten, ez da ja Mikele badaukan buruan nolako zerbait ikia ez honako proiektuakin, kriston proiektu bastante ondixea eta babil forma gero ez da ondixo hartzen, eta Mikel zauketan dut, txikitetik ez, baina bai, gaztetatik, eta esan oztan probatzuk ikagure ebela eta beste, eta behakin hasi nintzen, eta ordutik, atletismora salto egin eben, oin behakin lanian, tenen laguna, laneko lankidiak, eta nentra hori da, bai, egunero gauz barriketan, eta isa, anei bat muan, esango zen. Eskerrik asko, Zeuri, eta sorte hon. mila esker.